Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue, gaur apirila 10 dugu astelena eta gaurko elkarrizketen tartean Ega Fest elkartasun musika jaialdia izanen dugu. Bertan antolatzen dagoen pertsona garrantzitsu bat izanen dugu gaurkoan, Maialen Zabalbeaskoarekin izanen gara. Zaratak tartean gaurkoan Iruñeko korrika izanen dugu, Soto Lezkairutik, Iruñean bukatu zen arte, irudiak ikusteko aukera izango dugu. Hori baino lehenago, egunero bezala Itziberriturriarekin lerroburu nagusiak ikusiko ditu. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Gaurko aktualitate politikoan etaren armagabetzea dugu albiste. Frantziako agintariek aztertuko dituzte eta entregatutako armak. Gero Frantziako justiziak Espainiakoari igorriko dizkio aztertutako arma horien aktak. Eta honen harira gaur Nafarroako parlamentuan etaren armagabetzea izan dute eztabaidagai. PPek etaren erabateko desegitea eskatu du. Bertzalde 11 egunez eta guztira 2.857 kilometro egin eta gero, harrera beroa egin diote 20. korrikari. Iruñean korrikako arduradunen hitzetan kolosala izan zen atzoko eguna, gaur egin dute balorazio ofiziala eguerdian. Eta Julio Soto izan da garaien Nafarroako bertsolari txapelketan. Bertze kontu batekin jarraituko dugu aurrera, Nafarroako gobernuak enpresa esportatzaileen kopurua 12,6 igo nahi du 2020-rako. Manu Ayertik egin du 2017-2020 aldirako nazioarteko plana. Eta kiroletan albiste ona, sadarretik hain zuzen ere Osasunak ligako lehen garaipena eskuratu du etxean. Eskerrik asko Itziberriturria eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, orain egunkariekin aurrera eginen dugu, gaurko Diarioen Navarra azalari dagokionez. Hauxe dira lerroburu nagusiak, festa borobila, Osasunak 2-1 irabazi zuen Leganesen aurka, lehen garaipena lortu du Sadarren Osasunak, eta hortxe ikusi dezakegu Osasunako jokalaria ospatzen. Bestalde, beko lerroburu handi batean ere, nazioarteko politika, Errusiak eta Iranek indarrarekin erantzuteko mehatxua egin diote Amerikako Estatu Batuei Sirian. Bestalde, ezbehar baten berri eman behar dizuegu, izan ere Karme Txakon, defentsa ministra ohia hil eginda 46 urterekin, eta bukatzeko jihadistek 43 kristau hil dituzte Egipton. Eta bestelako gaiak Diario Noticias egunkariari dagokionez gaurkoan, azaleko argazki nagusian korrika dugu protagonista nagusi, Euskararen uholdea, milaka pertsonek parte hartu zuten atzo korrika bukaeran Iruñean, eta argazkian hortxe Sarriguren herria ikusi dezakegu eta jendetza lekukoaren atzean. Bestalde lerroburu handi batean, erdialdean, etako preso gehienek banakako bide legala hautatu dute, EPPK kolektiboan sektore kritiko batzuk daude hala ere formula honekin. Eta bukatzeko, Irribarria eta Rezusta binakako txapeldunak izan ziren atzo. Aurrera egin dezagun gaurko gara egunkariarekin, lerroburu nagusiak desarmearen arrakasta eta Paris artean 2 urtetan bilera multilateralak izan dituzte eta Frantziako gobernuak erakundearen erabakia ezagutzen zuen aurretik. Gaurko protagonista nagusia gara egunkarian baita ere, korrika dugu. Korrikak gainezka egin zuen Iruñean, beste arrakasta bat 20. edizioan, argazkian Joseba Siron, Iruñeko alkatea eta Enrique Lakuel, Peñetako lekuko eramatearen arteko besarkada dugu, oso hunkigarria argazkia. Eta bukatzeko, Nafarroako bertsolari txapelketari elkarrizketa egiten diote gaurkoan, Julio Sotori.
Haren adierazpen batzuk ekarri dituzte gaurko azalera, nagoen baino ilunxeago agertzen naiz txapelketan. Eta bukatzeko gaurko Euskal Herria Irratiko lagunen agerkariari dagokionez, korrika protagonista nagusi, 7 herrialde, 11 egun, 2557 kilometro izan dira 20. korrika honetan, eta argazki bilduma zabala daukate gaurko Euskal Herria Irratiko agerkarian. Bestalde, emakume bat jazarri eta jo dute Ezkabarten, eta bukatzeko Julio Soto da Nafarroako bertsolari txapelketako txapelduna, eta larunbateko hitzorduaren inguruko xehetasun guztiak hortxe ditugu. Apirila 10 dugu gaurkoan, astelehena ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko artea oinez erakusketak Jose Luis Zumeta omenduko du, eta 71 artistaren lana bilduko du Kondestablearen jauregian maiatzaren 6 arte. Nafarroa oinezen jardueren artean dago erakusketa hau, eta Lezakako Tantirumairu ikastolaren eskutik dator Iruñera. Bestalde, astelehenetik aurrera zentro elkarlaneko gune bat izango da herritarren partaidetza bultzatzeko jarduera prestakuntza, zerbitzu eta baliabideekin. Kondestablearen jauregian kokatua, aretoak dokumentazio zentroa duen liburutegi eta online baliabideak eskainiko dizkie kolektiboei eta herritarrei. Eta bestalde, The Sacred Concert kontzertua izanen da Baluarten, Hilarion Eslabaren misarrekin arratsaldeko 8:00 izango da. Iruñeko udalak bestaldea 14 gimnasia saio antolatu ditu kalean egiteko, 55 urte gorako pertsonei zuzendua izango da ekimen hau. Eta Iruñarekin amaitzeko, Izartegi aurreskolako obrak dagoeneko amaitu dituzte. Iruña alde batera utzita joan gaitezen Antsoain aldera astelehenero bezala. Antsoain aurrekontu parte hartzaileentzako oinarriak argitaratu dituzte, 2017. Urterako Antsoain aurrekontu parte hartzailea 20.000 eurokoa izango da. Proposamenak aurkezteko datei dagokionez, apirilaren 3-tik 28 eginen dira. Eta bestalde, ordeinagiriak ibilgailuen pertsona titularraren bizilekuetara bidali eginen dira, borondatezko ordainketaren azken eguna apirilak 20 izango da. Antsoain alde batera utzita joan gaitezen oraingoan, Aranguren aldera. Deialdia kaleratu dute administrari ofizial izateko lanpostua aldi baterako kontratuarekin eta oposizio lehiaketa bidez betetzeko izengaien zerrenda eratzeko. Zerrenda hauek dagoeneko argitaratu dituzte udal web orrialdean. Eta bestelako deialdi batekin ere aurrera eginez, kulturako teknikari lanpostua aldi baterako kontratazioarekin betetzeko izengaien zerrenda hautaproben bidez osatzeko. Aurkezteko epea 2017ko apirilaren 18ko eguerdiko ordubiak arte irekita egonen da. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera astelehenero bezala, Lakuko parkea hobetzeko prozesu parte hartzailearen emaitzak argitaratu dituzte, Konstituzio parkearen edota Lakuko parkea bezala ezaguna dena, hobekuntzarako lehenespen prozesuaren emaitzak kontsultatu daitezke dokumentu batean udal web orrialdean daukazu eskuragarri. 23. Barainengo titere jaialdia iragartzeko, 13. kartel lehiaketaren epaimahaiak epaia eman du hurrengo kartela saritzeko. Egile irabazlea, Dales Bida kartela izanen da, Cristobal Aguilo Dominguezek egindakoa. Eta bestalde Euskara 2017ko Etxepare sariaren oinarriak, horri dagokionez, 2017ko Etxepare saria aurrentzako album ilustratuak sortzeko egina da, sari honetara aurrei zuzendureko lan ilustratuak aurkeztu ahal izanen dira, eta oinarriak udal web orrialdean dituzue. Eta magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu egunero bezala, Ega Fest
elkartasun jaialdi musikaren inguruko elkarrizketa izanen dugu gaurkoan, horretarako Maialen Zabalbe askoarekin izanen gara xehetasun guztiak jakiteko, eta gaurkoan zaratak tartean Iruña eta Iruñerriko korrika ikusteko aukera izanen dugu.